Eguerdion eta ongi etorri txorienera. Gaur ostirala, eta nire lehenengo ostirala da. Gaur ostiraletan zer egiten zenuten? Bueno, ostiraletan famatuen bideoak eta beraien ezagunak. Eskaeriak. Eta nik uste dut, ez dakit, gaurkoak, bazeken zuen zinela ero, ze normalean, ez dakit zemat ostiral inditun dagoeneko, eta postreak eskatu dizkiute behin o bi aldiz. Bueno, gaurkoak bazeken zuzen zela, da Jon Kastainerak, Jon Kax, famatu du hau eskatu digo. Aupa, Patricia, aupa, Zigor. Txorieneko lagun guztiei. Nik gaur proposatuko txuet errezeta bat niri asko guztegu izan jatena, beti da nik egin zendu dalako. Oso erreza delako, postre bat da, arroz pastela, zuek beti egiten dozue zozer desberdine, orduen nik egiten doz, simple, erreza delako. Baina, zuek zelan egiten dozuen, orduan hori, musutxo bat, eta gero nekin barko dut. Zelan urte datez, Esan duen bezala, simplea danez, nik esan dut, bueltatxo bat emango diot, ez da? Ordu erdi bete behar dugu, hemen, gutxienez, orduan, zer etorri zaizu. Pixkat luzatzeko Karolina bat egingo dut. Badakizue Karolina, Bizkaia alden oso ezaguna dan postre bat. Jon gainera zornotzakoa da, orduan, ondo ezagutzen du berak. Bai. Horrexegatikan beko oinarria izaten da, berak esan duen arroz pastel hori. Diferentzia da, gainetikan daukela merengea. Honek egiten du pastel borobilago bat, ezta? Barruko tekstura guzti horiek, ostopiarena, krema, eta esnegainare, eta merengearekin egindako postre honek, zapore eta tekstura guzti hauekin aldatuta, benetan, ona. Oso ondo. Nik, enekien, eta antzekoa niri iruditu izan zait, ez da, Portugalera jun izan zen inoiz, Portugalen dauzkatean Beleneko pastela, pastéis de Belén. Eta die, aeroportuan da, kajak dozenaka saltzen dituzte, eta dozena bat jana alda, eta oso antzekoa da, orduan, erreiten ere erraza dela, eta, hori esan du, gaur, pastéis de Belén, karriko ditut, eta, horrela, gaur, txikian, baina gozoan jungo gara, eta lehen errezetan, pixka kontatu diguzu, lehen errezeta nola jungo gara, Arbintz. Horrela egingo dugu. Lehen da bizi ostorea hartuko dut, zatitan banatuko dut, eta moldean ipiniko ditut. Hori labera 180 gradutara. Bitartean, krema egingo dut, barruko krema. Horretarako esnegaina berotu, azukrea, gorringoa, arrautza eta irina nahastu, eta gero biak nahastuta krema egingo dugu. Azkenik gurina gehituko diogu. Hori egin ondoren, merengea egingo dugu. Azukrea eta zuringoa nahastu, ondo birabiatu, eta behin mondatuta dagoenean, gure arroz pastelaren gainean jarriko dugu. Eta amaitzeko txokolatearekin dekoratuko dugu. Beraz, hasteko lehen da bizi ostorea hartuko dut, eta zatitan banatuko dut. Ostoria eindako erosiko du. Gaur egun etxean egiten du, norbait egiten du. Zuek zuek haneko zategian egiten du zuen, baina norbait egiten du etxean. Egia da, dala gauza zailenetariko bat ostorea, etxean egiteko. Ze behar da, temperatura kontrolatuta oso ondo eukitzea. Ze gurinare oso erra xurtzen da, eta lantzeko garaian oso zaila izaten da. Nik hor, gu jatetxeetan da lan egiten du, gozogintza zegoen tokia, zan temperatura kamara bat izango bazan moduan. Hor, temperatura egonkor batean, hotza, han fresko egiten zuen, han barruan, fresko egiten zuen, eta claro, ez dela hemen, behin, nik lehen Armintzeri kontatzen bilen naiz, behin etorri da gozogile bat saiatu zen, gainako hartzen naiz, ez da, maiatza bukaero ekaina egun bero bazala, gurina hor ari zan luzatu nahian, toki guztietatik ies egiten zion, desastre bat izan zen, bera urduri jartzen hasi zen, eta ezin da, zuk etxean indozu inoiz? Etxean, zure etxean? Ez dut inoiz egin, ze karo, guk lanian ere dazkagu laminadora batzuk eta horrek laguntzen du lana azkarrago egiten. Orduan ez dio denbora ematen gurinari asko berotzen, temperatura asko igotzen, eta orduan errezago egiten da, baina eskuz egiten duzunean, eta gaina beroa handia egite baldin badu, oraindikan eta okerrago. Badakizue nola egiten da ostorea, ezta? Lehenen bizi masa bat egiten da, ore bat egiten da ura eta irinarekin, gatza pixkatxo bat, ez dauka zer gehiago. Eta hori laminatu egin behar da, xafla fin bat atea behar da, eta gainean jarri bat zaio gurin xafla bat. Ondoren, buelta ematen zaio, eta bueltak emanez, lortzen dugu kapa hori, orea eta gurinarena. Eta hor, buelta simplea, gero doblea, eta honek azkenean da, hemen erabilizan duguna pasta egiteko
pasta luzatzeko olako arrabola fin batzu, hori da, laminadora esaten dena, beraia daukatea, aia hundian alde batetik sartu, bestaldera pasatzen da, eta holan, gero eta ez, istutzen juten zaren zerbait. Hau esan da, Carolina. Carolina, Bilboko nik uste dut ikurretako bat, gurinezko opiarekin batera eta arroz pastelarekin batera, Carolina esan dezagun, badala, ez dakit, nahi eta nahi ez, Bilbora juten bazarete eta holako osotegi batean sartzen bazarete, erosi behar den zerbait. Eta bere historia badauka, ez dakit, hemen inoiz kontatu izan dugu, Carolina hau zen gozogile bat, bere alabari merengea pila gustatzen zitzaion. Eta, han hiltzen zen beti eskua sartzen merengea segontokitan. Eta urte betetzetan aitak oparitxu zion, opil bat non merengea jateko aukera zeukan eskuak zikindu gabe. Eta izuen, hori, arroz pastelan oinarria, azpian, ostorearekin da hori. Errezeta sarre ematen ere ikusi dut, eta honekin ere, auskorrarekin ere eitea zegoela. Eta gero gainean merengea jarri zion, eta bakizu, holan, alde batetik txokolatea, eta bestean arrautza gorringoa, aletik zerbait irazten badu, gorria alde batetik eta txuria bestetik egiten dutela. Hori ere badaki. Horrexiatik ez dezu inoiz horrelakorik ikusiko ez da? Bai, gertatu izan da. Ostia, futbolero etorri zaio! Arbitro! Cambio. A ver, Armitz, kanbola. Zer, realekoa? Realekoa. Baina nik onartzen dut, Bizkaian hanko herriakin realekoa naizela. Baina hemen, Miramonen aletik egoa naiz. Izorratzeatik, Fula, Garmin, urte pili bat, eta una nintzen, baina txikila. Zinko jo ba. Bidea, zior, trukotxo bat, hemen indetena da ostoreari zulotxo batzuk egin, gero ez altxatzeko hori, eta hemen babarruna jarriko dizkiot ez altxatzeko, bale? Eta behin ja horrela daukadanean, labera egongo da. Ostorean azkenean geruza horiek eta egiten dina da, gero azkenean ostoreak hori nahi du, bilatzen du ez, altzatzea pila bat, ez? Hori da, bai. Baina kasu honetan, guztiz kontrakoa. Ostorea egiten dugunen, azkenen daude bi aukera egiteko edo, bi motan. Bat da, orain egiten ari garena, lebadurarik ez daukana, hau da, milhojas deitzen dioguna, eta beste izango litzake, adibidez, croissantak, napolitanak, hori guztiak egiteko. Horrek daukate lebadura, ertzitu egin behar dira eta gero laberatu. Orduan daude bi modu ezberdin. Hauxe errexena, ze azkenen hemen daukagunen ez zaigu ertziten eta lase ibili gaitezke. Beraz, ja horrela daukagunen, labera. Temperatura? 180 gradu. Denbora? 10-15 minutu. Abertzen bat arratzen dugun krema egiten. Bikain. Venga. Bueno, esan dakoa, arroz pastela lehen idatzia, Carolinan inguruan, hemen txe daukagu, konfiteria, irreposteria eta zeinena gure parabere handiak atara zuen 1990 urtean. Ni zaharra naiz, baina horren zaharra ez. Eta, hemen markatu indut, Carolina. Bai. Hemen dago, pastelitos compuestos de un fondo de pasta y hojaldre eta relleno crema pastelera y dulce eta gero jartzen du gainean merengue edo txantillea. Ni txantillearekin sekula ez dut irakurri, baina, bera ja hor esaten du, eta gero, hori, esaten du nola ostorea azpian ireki, gero kremarekin, eta marmelada, bera botatzen zion. Horako alberretxiko marmelada bat botatzen zion gainean, eta gero, behin labetik atarata gero, txantille, egiten zen merengue bat egiten zuen, gainean jarri merengea, eta apaindu txokolatearekin, eta arrautza gorringoarekin. Hori da, irudi oso tipikoa, Carolina da. Bida, ja kremarekin hasi naiz, horretarako esnea berotzen ari gara. Hemen jarriko detena da azukrea, irina, eta hemen nastu egingo dut ondo. Estela gero egia da, grumok eta ateratzeko arriskua daukagula. Orduan, lehen da bizi. Hementxe ondo nahastu, eta gero gure gorringoa, eta arrautza bat. Oso ondo. Eta hemen gozogile krema bat ingo du, ez? Hori da, bai. Hemen, arroz pastelan inguruan, ez da gitzuek, historia ezberdina daude, bat esaten du, teoria batek esaten du, Filipinesetik ekarri zutela, han bat zegoela arroz pastela deitzen zen, hango gozoki bat, eta marinelek eta handik ekarri zutela, eta han, erabiltzen zuten arroz irina. Eta arroz irina hemen garai batean, gaur egun aurkitzen da. Gaur egun juten bazarete dozein, belar dendetan, supermerkatuetan ere izaten dituzte, arroz irinak eta olakoak, eta arrezagoa da. Eta arroz irinekin baite zuten, ostore azpian,
eta gero krema hau, ez? Oin armintza egiten ari dana, baina arroza irina erabilita. Honek harri zutenean, arroz irinek hemen zegoenez, irinarekin, normalekin, gari irinarekin ite zuten. Eta beste teoria batek dio, egiten zutena zala da, lehen etxeko Andriak eta arroz esnea sobratzen zanean, horri irtenbide bat eman nahian hartu, eta arroz esnea horrekin betegarri batein hartu. Arroz esnea birrindu egiten zutela, arrautza batzu botatzen zizkiotela gero, gorringoak gero, eta gero labera sartzen genduenean, arrautza horrek egin egiten zen, guk egingo dugun hori pastiz de balan, bezala, ez? Orduan, bi teoria horiek, bi baliozkoak, nik ez dakit. Zein izango da egia, ez da? Ez dakit. Arrozaren, irinarena, ez dakit, egia da hemen jente guztia ikusten diezu, nik arroz pastela egin dut, eta inok ez du erabiltzen arrozik. Ez da. Egia da Filipinasen arroz, pila bat lan daudela, eta handikan etorri leike, nor daki. Nik anekdota bezala, Bizkaian, gozotegietan eta horrela ibili naizenean, beraiek esaten zidaten, berai, arroz pastela egiten zutenen, krema egiterako garaian, krema normala egiten zutuzten, baina igual sobratze zitzaien, igual croissana edo ez dakiz ere egiten zuten, birrindu kreman eta hori arroz pastelean sartu. Hori, gauzak aprobetxatzeko eta horrela, edo zer gauza edo noskiko onak da denak eta horrela, aprobetxatzeko moduan egiten zutuztena, kremarekin nahastu eta hori arroz pastelean. Gero gainetikan merengia jarri eta hori kararona moduan. Ona. Ez, azkenen, imaginazioa beti esaten duguna. Osagaiak etxean dauzkazuenakin jolastu, batez ere gero gustuak, eta, arroz pastela batzuk esango dute, arroz irinarekin, ni zeliako naizen hontan, orduan hau janalko nuke. Janalko zenuke, ostorea ere zeliakoendako egindako ostorea bat. Ez da badago, salduko dute, ziur egongo dute. Salduko dira, bai. Egongo da ostoreen bat. Guk egia da asko lan egiten dugula irinik gabe, baina justu ostorea, hori irinarekin egiten dugu, bai. Hemen, zein duzu, berrezuatu eta oin zua, ez? Hori da. Honek irekin egin behar du, ja bere krema hartzeko, tekstura hartzeko, ja pixkanaka badabil. Min kontu zibili behar dugu, ze sua fuerte jartze bali madegu, igual beko aldetikan, itxatxita gelitze zaigu, ez erretzeko, nik batzutan iten detena da, zutik kanpo atera, hori da. Atera, sartu. Baina, sukalderi zaigu inoiz zer betzen karamelatu iten zaigu, ikutu hori eman nahi nion, hori egia, sokarrata, kanpotar bat ziur, baina, zu pentsatu, atzerritarra zara. Akats batetik anetoriko zara, noski. Noski, atzerritarra zara, etortze zara, eta Valentziara zoaz, ez? Eta han, pai askatzen duzu, eta dizuten lehenengo eta bain, olako geruzat, eta esatu zu. Ai, ama, eta hau bakarrik jana, olako pai handi baten, eta, excuse me, ez, nola derretan? Burn, uste dala, ez da? Burn, iruko bat botaz, baina uste dut ondo, sartu dala. Intzaik, arroza, ez da, ez horrela da. Horrela da, bai. Azaldu jozu, holandala. Baina, zibita, arrozaren parterik oberena. Bai, neskak beti esaten dira, nik sokarratan eta beti dijoa hor, betikan hartzen, hori da oberena. Oina zidira, jatetxetan egiten dute, sokarrat balao teknika bat, hartzen duzu, arroza lehenago erdi inde usten dute, eta gero, labean, neurri zehatz batean, eta sukaldeko labeko paper gainean, sartaian jarri, geruza fin bat, eta gero egiten da, sokarrat eta gero bildu egiten da. Bai, ikusita dauket. Brutala. Bai. Ikasi behar dute, hori erakutsi dute, arroza berezi bat erosi behar horretako, oso garestia, erosi dut, baina eta ekarriko dizu. Hori badoa lortzen ez? Ja, martxa di joan, justo hau iten nahi naizen bitarten, gogoratu naiz, diferentzia oso handia gozogien arten eta sukaldarien arten dagoela batez tresnatan, zeguk normalen ez dauzkagu bitroik, beti dauzkagu kazo elektriko modukoak, eta beratik dira, ez dakit, esfera formarekin, borobil formarekin, eta hori izaten da, bariarekin lanen gaudenean, itxatxita eta ondo harrapatzeko. Bale, orduan apuntatu behar dugu, hori eskatzeko urte betetze egunetarako, hoxe, gehi pala, erretzeko gehiago, ze gehiago behar dugu. Horrek gauza guztiak edo? Horrekin ja nahikoa. Baina bai, nahi aitak beti esaten dit, diferentzia nabarmena, sukaldarien eta gozogien artean, batez tresna horretan, gu beti erabiltzen dugu.
Zerbait txarra badauka, da ez daukala temperatura jartzeko, bakarri dauka atope. Eta hor bai ibili behar dezula korrika. Bueno, baina hor ere sukaldariak ere badaukau defekto niko potente bat dala, sua sartaiak eta danak beti tope. Topen, ez da? Dana azkar egiteko. Dana azkar da. Gure gaurko protagonista bezala, hau bizi da topera. Mutila entzuten bazue, hau da, ez dakit, dinamita utza. Nik erreportai bat entzunuen irratian inziotena, eta esan nuen, ai ama, hau ni baino okerraua, baina tipua da energia utza, ez dakit, Jon Castaña, Jonkas, zuen herrian ero, petxo akerbeltzekin joten zuen, erromeriatan, 200 erromeria baino gehiago egin dituzte Euskal Herrian zehar, eta ziur, holan esan da, agian ez dakizu ez ze talde zan. Baina zuen herrian jo badu erromeri talde batek, eta abeslaria, holako galtza batzuk lentejuelakin agertu bazan, da purpurinarekin, hori da Jonkas. Artista bat, abeslari moduan, bizi egiten duen pertsona, eta berak estatu da, nire musika ez dakit, nik ez du nahi jendea nire musika gustokoa izatea ero ez. Nire duana da, etortzea nire kontzertuta eta gozatzea, disfrutatzea eta berak lortzen duela hori, jendeakin bilatzen duela ikusleen harremana eta, hasieran esatu da, nondik atera da, baina gero lortzen duela denakan entregatuta abesten eta... Gaina ikusi dut 200 kontzertu baino gehiago ja eman ditula. Kontzitu behar de oitako baten, Udan utziz, oin hasi da, eta bere proiektu berriarekin hasi da. Eta, Spotify-en eta horre ikusiko zuen, nolako... Plataformetan, ez da? Honena da, erromeriretan. Mira, labea ja ikusiko dut, baina nik ustean dut 3 minutu geldituko zaiola, así que itxerongo dugu bukatzea eta bueltatuko gara. Bikain, venga. Zigor, ja labetikan atera dugu, 10 minutu edo erro zen. Orduan, behar duguna da lehen da bizi, kendu gure babarrunak. Ez zian tolosako babarrunak izango ez da. Ez. Hau itxeko ez gastatzea. Daukaten presioak. Horregatik. Ez da Gernikakoak, ez tolosakoak, auskalo nungo azien horrek. Kanbotarrak. Eta gainera berrera bilitzazke, berriro. Zueko, soteketan, nik irakurri izan dut hor, saltzen dituzte holan frikien dako sukaldea eta gustatzen zainentzako, holako portzelanazko ero, harritxo batzuk ero, bereziki direnak honetako. Zuek, holako beti, babarrunak ero, garrantzoak ero. Eta normalian guk egiten duguna da, xafla finak, eta beti jartzen dugu txapa bat gainen. Txapa bat gainen, pixua, eta horrela, baino harri horiek eta gu ez gea frikin modu oitakoat. Frikik bagea, baina horren besterainoko ez. Bida, hor, falta zitzaigun hemen gure kremari orainikan beroda dagoela, gurina gehitzea. Nahi ningo detena da, gurina nastu, eta dena ondo nastu. Eta hau izango da gure betegarri, ez? Hori da. Hau gero berriro labera ez doa, ez? Armintz? Piskan labean sartuko dut, bai. Ze ostopila oendikan puntxu bat falta zaio, eta gero gainera krema labean bukatzeko ondo etorriko zaio. Oso ondo. Gozotegien irratiero musika jarrita bai, lanerako gustatzen zaizu musika jartzea? Bai. Jartzen duzu, Jartzen dugu, bai. Irratia, euskal musika, danatatikan. Bueno, nik esatea nahi baduzu, A ber, hemen Jon Kasetaz aritu izan gala, oin DAM proiektua dauka, horre Aritz Urrutiarekin batera, eta musika dantzagarria, eta hola pixkat baladak daneti sartu du, eta hau lortu zuen, holako Paradisu Zinema beka egontzan, eta horrek ematen dizuna da, elkarren grabatzeko aukera ematen dizute. Hor, bakizu, nik enekien hau. Bakizu, musikari famatua bazara, zu diska bat grabatu behar duzu, eta alokatu egiten duzu, nun grabaketa estudioa, daukazu hor, baina hauek ez direnak hain edozein talde txiki, ez? Da nahi dugu grabaketa estudioa maiatzaren 20-tik 30-era alokatzea. Eta hor, estarriko mina hartzen dizu. Claro. Zeroa? Estarriko, eta ezin duzu, abeslariak hartu eta hotzik gabe geratzen da. Berai, gertatu zitzaien diskoa grabatzen, kriston mukiekin eta zeola, eta bera izan gaur egun... Dirutze izango da, ez da hori alokatzea. Bueno, bera bekarekin lortu zuen, baina, karo, egun horietako zeukan. Eta bera izan, nik entzuten du gaur egun diska, eta nire mukiak entzuten naiz. Eta jendea izan du, superrondo da. Nik oraindi, gaur da eguna, nire mukiak entzun egiten ditu dela.
Ostra. Eta... Nik Gabonetako kantatzen ere aritu nintzen estudio batzean, eta, nahi egia da nire ahotsa ez dala munduko oberena, eta pixka bat igual hor, lagundu ziaten edo, baina nik entzun nuen esaten, ostra. Ona, naiz. Nahi alderantziz gertatzen zaiten nigo, ostra. Ona, Ez. Ni behitu zetxarra naizen, horriten dutena guk abesten dugu, gero ordena datetik, kontatu hori zer. Labera sartuko dut, eta bitartean, ja merengearekin hasiko naiz. Bikain. Guk abesten dugu, abestu esatea guk egiten dugu nahi, guk horroa egiten dugu mikrofo baten aurrean, gaina kasko batzuekin entzuten ari zara beste azerra abisten nahi da, eta zu hori abesten duzu, eta esate oso, ai ama, katu mariatu bat emateu. Sartzen da hemendik, eta beste aldetik, Sinéad O'Connor. Osa, ikusgarri, pixka gora etorren ez. Aldatu egiten da pila, nire ordenagailu horrek gaixua nirekin ere ezin izan zuen, hola, gauzan dirikein da, geratu Paquito Chocolatero. Paquito Chocolatero, hemen ingo detena da, ja merengearekin hasiko nahi. Orduan, merengea oso erresa izaten da, beti eukitzen du azukre doblia zuringoarena baino. Osa, pixatu hartu, bi zuringo hartzen ditugu. Obena izango zen, ez? Neurtu, zema pixatu, 50 gramo, 100 azukre beharko genuke orduan horrez. Hori da. Orduan, hementxe daukat doblea, eta ingo detena da berotu, Ez zait interesatzen asko berotzea, ze 60 gradutikan aurrera ja zuringoa egosi egiten da, eta hori ez zaigu interesatzen. Orduan, pixka bat berotu, 30, 40 gradu azukrea. Joiara bat zerbait nahi zuen azteko? Hemen, azken aldean gainau, merengue suitzarra patrirekin azkenengo astetan da, ez da, 2 aldiz egin genuen, merengue suitzarra, ez da, postre pare baten, eta orduan, hemen azaldu izan dugu, ez? 60 gradu, gaina honekin, higienikoki ere, interesgarria dan zerbait, ez? 60 gradukin horrekin izaten badu hor salmonela ero, bakteriak eroten mazien, hilingo benituzke, orduan alde hortatik, bada interesgarria. Bestela, merengue normal bat inaldu duzue, 6 jan behar da duzue. Baina gorputza berdin ez du hartzen, ez? Ez. Eta, bida, gehiago esango dizu, gu gozogintzan eta horrela, karo, sanidadeak eta eskatzen digu beti pasteurizatuta erabiltzea. Zuringo pasteurizatua erabiltzea. Normala den bezala, noski. Igandean, martxoak 8an, emakumeen eguna da, eta gaur ekarri eskizua, hemen rebindikatzeko ero, ez, Euskal Sukaldaritzako emakumeak, segia da, beti hitz egiten da, Juan Mari eta gure izar guztietaz hitz egiten da, Berazategi, Subijana, ez dakit, Eneko Atxa, munduan ezaguna gara, baina oinarri moduan eta hemen Biblia moduan ze liburu erabili izan ditugu, eta gaina nik beti gomendatzen diet, holan sukaldari dien guztiei, 3 liburu ekarri ditut, eta hauek dira niretzako hauek nahi ez etxean izan behar direnak, eta hauek danak emakumenak. La cocina de Nicolasa... Ez dira lehenko urtekoak, ez da? Nicolasa Praderana, 1950, gero daukagu El Amparo Bilboko jatetxea, hau hemen ere 3 emakume geneuzkan, eta, lehen gure markesa, Parabereko markesa, eta niretzako dela, hau, justo gozogintzako Biblia, eta lehen armintzeri erakusten ibili naiz, ez? Beste 2 liburu hauetan, agertzen da, bota pixka bat, eskatzen dizun irina gehitu, eta ez, hemen neurriak zehatz behan zertzen dira. Gramoka, eta, gustatzen zen egin nahi, emakumeak, Euskal Sukaldaritzan, aspalditik izan, beti izan ditugu, hor egon dira, hor daude, eta berai esker, Euskal Sukaldaritza dagoen tokian, Bai, argi dago, bere denborarako oso aurreratuta ziren emakumeak. Bai. Zan hori. Ja ikusi nola dagoen, jakiteko ondo dagoen edo ez, nekiten detena da, ikutu, eta azukria ez desegin behar da azukria, ez? Azkenean. Beraz, honekin nahikoa. Orduan termometro gabe ere inalda, ez? Ez da behar. Nik behintzat ez dut erabiltzen. Nila ikusten detenen desegin da dagoela, listo. Orain egiten detena da, bol batia pasa, eta martxa eman, bakizu. Merengia, zarata pixka bat. Zarata pixka bat. Oso ondo. Eskuz ere egin daiteke, baino...
Nik ikusi niz esku dauzketen. Eman eskukin. Makinarekin egingo dut. Bai, eta hemen, badakizu, hemen aipatu izan dugu behin baino gehiagotan. Merengia egiteko ero hauek beroa badago, epela badago, errestu egiten da, azkarragoa arrotzen da, eta esne gainarekin guztiz kontrakoa behar du. Esne gainarekin ze behar du, hotz-hotza egotea, bai esne gaina, bai ontzian hone arrotzen dugun, bai... Eta garbia egotia, oso garbia egotia ontzia, ze bestela zikinkerik egin eta horrela, ez da hain ondo igotzen. Ja, merengiakin hori bitxia da, Bai. Nik gozogi lagun bat neuken, darek ez da, zigor, banatzen ari zaenean zuringoa, ez dakit, ostolpusketa bat, gorringo tanta bat erortzen bada... Ostra, ja! Akabo. Baina zuek alde hortatik ez daukazu inungo, hori gozotegia. Hori pasterizatu erabiltzen duzuenez, hori da zuringoa bakarrik. Hori zuringoa bakarrik erabiltzen da, bai. Bai, baina egia da, igual, egiten duzun tokian edo, pixkat, edo zikinkerin bat balin badago, edo, ez dakit, edo aurretikan zerbait prestatu balin badezu eta horrela, ostra, ez da igotzen, Eta beti esaten dute aurretikako egunean utzi behintzat kanpoan, temperatura hartzeko zuringoak, eta hobeto egiten dala. Eta bizkotxoak ere hori behitu, nik honek egunetan aprotxatzen nahi naiz, oso gile profesional bat aldabenen daugala, holako dudatxoak eta askotan sarean entzute ditugu, ez dakit. Bizkotxo bat egiteko arrautzak, hobe, oskaiutik atera barri baino, ja kanpoan egon direnak, gero... Nola? Arrautzak, kanpoko temperaturan egotia, hotzak baino hobeto? Ba, normalean bai, ze gero, nasketa egiterako garaian eta horrela esaten dute, nasketa hobeto egiten dala, homogenogo egiten dala, eta gero laberan sartzerako garaian ere, ondo etortzen dala. Baina betiz, kasu horretan adibidez, bizkotxoan egiten duzunean, ez du hainbeste inporta, ze gero nola labera dijoan, bakteria guztiak eta horrela hil egiten dira. Baina beste gauza bat egin behar balin baduzu eta freskoa izan behar balin badu arrautza, mesez kanpoan eta horrela ez utzi, ze temperatura altua balin badauka eta horrela, salmonelosisa, badakizue, hazi egiten dala. Orduan, horrekin behintzat kontu zibili. Zer moduz da merengia? Bida, ja honi gutxi falta zaio, hemen ja laizterra rotuta dago, eta orain labetikan aterako dut, ze temperatura jetxi behar du merengia gainetikan jarri aurretik, beraz, seitun gatoz. Venga. Ja, amaitzen ari gara, ikusi dutunez, ja, labetikan atera dira, ja, pixka bat epeldu dira, eta moldetikan nahiko erresateatzen dira, bale? Orduan, hemen mangetan egin dugun merengia daukagu, eta bestalde txokolatea. Bai, hemen, Maria bainoan urtu duguna. Hori da. Orduan, gainetikan merengia jarriko diogu. Bai. Beldurra, hau bada, zean da, hori opila zein da, hori pelikuletan da beti arpegira botatzen dana, hori beti merengana, esne gainana, merengana izaten da, klasikoa. Hau ere, zeuzelako agua daukan, denbora ematen dira, iriki da, ni onartzen dut... Ez aldizu pena ematen hau botatzia norbaiti arpila? Ni nahiz izan dira, Karolina zale. Ez, Ez, ni merengialen, ni gurinezko pilzali izanaz, txokolatez palmera jane izan ditut dozenaka, baina merengia, ez da nire gustoko zan dezagun gozoetako bat. Oain gelitze zaigu bakarrik, dekoratzea. Zuk lehen esan diazu atletikikoa, errealekoa, ez. Gaur ingo dugu, txokolatika. Ez dugu nahi hemen burruka bat, ez ezer, beraz. Gero bestela, gorringo egiten dut, ez? Gorringo krema bat egiten da, hor, aldamenean. Bai, gorringoarekin. Kasu honetan txokolatiak bakarrik egingo dugu, baina batzuetan gorringoarekin. Orduan, gorringo krema egiteko, behar da jarabe bat, azukrea eta ura ondo berotu, eta gero gorringora nahastu, ondo nahastu, eta hori ja erabiltzeko prest. Oso ondo. Bueno, esan dizuna, eta beti esaten duguna hemen da askotan aipatzen duguna. Emakumeen eguna igandean ez, gaur ere bada eta atzu izan zen da bihar ere izango da, ez? Zeolako gauzetaz bakarrik gogoratzen gara gaurko egunean, da, Euskal Sukaldaritzan oraindik ere, naiz eta mutilak ikusten dien gehiago, emakume handiak hor dauzkago, agian Elena Arzak izango zen zaunena, baina Zurina daukago, gero daukago, nola ez, Eba Arginano handia, telebistan ikusi izan duguna, eta beste hainbat eta hainbat sukaldari emakumezkoak artistak direna, gu baina askoz gehiago, eta eskerrak hor dut dela, bestela gu. Ez dinak hemen ongo.
Eta hementxe daude, guk egindako gaur, Karolinak. Ez da, izare sozialetan gero erditik mosten da, erakusteko erdia nola da, a ber, ez dakit, Zaila da ez zikintzea, baina batzuetan eskuekin jateare gomendagarria izaten. Eskuekin jarin behar da, bai edo, bai. Nik uste dut, nahitan, puske da txikia mosteitxun, Erditxekin batzen du, nik erdia. Ez, hau netxako eta hau zuria zan. Bale, oso ondo, ikasten nahi zara. Bikain. Bale, a ver. Hombre, haundie egiteko. Nik, honekin nahikoa dauken nik. A ber zer moduz da. Alguna. Bueno, Jon. Joder. Hemen daukazu erronka, Pamplona esateko, Ni ama euan bizi da, zuzornotzako esara. Eruan nire amari olako batzuk egiten dozu ezenean. Oain, pastoiz dobala. Eta Bilboko postre tipiko batetik, Portugaleko postre tipikoenera. Ez dakit. Baiet esango nuke, ez? Nik uste baiet. A ber, zuk aeroportuan zerbait aurkitzen baduzu dozenaka, da hori oso famatu da. Seguro, ordan. Eta hori aurkitzen duzu, Eta aurkitzen duzu. Aurkitzen duzu, eta egia da hauek, egin berri jatea hobea dala, baina nik erosi izan ditut aeroportuko horiek. Askoz garestia badila. Hori onartu beharra dago. Eta gainera esango dizut gauza bat. Momentuan jatea gozotegi batean, ez dakaz zer ikusirik aeroportuan erostia. Ja, baina, bakizu betitan azkenera gusten dugu, erosi, eta gero, bala, ez dut erosi, eta... Ba, bueno. Guk gaur, txorienen erakutziko izu nola prestatu, erreza dira egiten, eta zuek adi egon, ze horrela jungo da errezeta. Esnia kanelarekin da limoiarekin berotu eta gero utzi pausatzen. Almioar bat egingo du bestaldetik 105 gradutara eta hau esniare gehituko diogu. Arrautzak orringoak irabiatu, esne beroa gainera bota eta hau berriro zutara. 80 gradu hartzen dituenean utzi osten. Ostorea biribildu, ataletan moztu, atzamarrak busti eta moldeetan irekiko du. Betegarrerekin bete eta 275 gradutara 16 minutuz kozinatu. Orduan, nik hemen dagoeneko Armintz ekarri dut, induan da lehen irekinaldi bat eman diot, eta denboraik ez geneukanez, hemen daukat kanelarekin eta limoiarekin, infusionatzen utzi dut, eta hemen esnia, sapor horrekin. Oin, almioar bat ingo du, eta horretarako hemen, ura, erdila eta beste doblia azukria jarri, eta ingo du lako harime puntua emango dio, 105 gradu, azkenian da, egiten duzen jarri, garrantzitsu atxamarrez sartu hemen, koiara bat hartu pixkat eta holan sentimetro batera ero gutxe hori apurtzen denean, hori izango zen puntua. Eta hor, gero gehituko diogu hori esneari eta hori izango da azukria. Eta bestaldetik jungo naiz gorringoak arrotzen, eta gero botako digu hau gorringoei, eta gero ingo duelako ingles krema bat, esan desan, 80 gradu ez ditu hartu behar. Bila, zigor, badakizun hundoken berez jatorria, Beleneko pastelak, Belen pastelak edo esnegain pastelak ere deitu ditzazke. Belen, Jerusalem, ainurrun arrutir eskara joan behar, ez? Baina, bueno, Jeronimoren monasterioan egon zen bere jatorria. Eta 18. mendiaren baino lehenago, bertan egiten zen. Beraz, garrotza garrantzitsu bat gertatu zen 1820ko iraultza liberalean, eta 34. urtean itxi egin zen monasterioa. Beraz, itxi zenean, beraiek esan zuten, ezin dugu errezeta hau galdu, eta Lisboan jaio zen enpresari bati saldu zion errezeta. Bera oso bizkorra zen, eta 1800 eta 37. urtean berak gozotegi berezia ireki zuen. Pastiz de Belen saltzen ari diren gaur egungo pasteleri ezagunena, ez da? Eta berak gainera gauza oso garrantzitsu bat egin zuen, izan zan berak patentatu egin zuen. Beraz, pastiz de Belen deitzen diogunari ezin diogu deitu. Ezin diogu deitu ze berak dauka patentatuta, eta izena berak bakarrik, eta berak egiten dituen pastel horiek izena dute Pastéis de Belén. Beraz, gu egiten ari garena orain da
esne gain pastela. Ero, Belemeko pasteltxoak, ja ez da pastizte Belen, ez? Bueno, hori da, igual euskaratzen balin badugu eta euskaraz jartzen balin badugu izena, igual, balioko luke, ez da? Ez dakit, baina kontua, bestela agian diru eskatuko digur, bestaldetik. Bueno. Ostra, nik hori entzun da gauzat, otu zebitu, hemen ja, badukau, gorputza hartu du gure almibarrak, hau, esneari botako diogu, eta orain, esne hau, ja, gaina pixate pela dagoela, arrautzak gorringoek gehituko dio iragazita. Zuek izango duzu, gorrotxategik errezetan bat sekretua ero izango du, batean bat hor baukazue. Bira, ezagutzen du, badaukagu errezeta berezi bat, dala gorrotxak. Gorrotxak dira lehen Tolosako deliziak deitzen ziteienak. Eta, berez ez dauka bate misterioik, baina dira, bi mazapan eta barruan, gorringo konfitatua. Nire aitak ez du errezeta inorri esan nahi, nahi bakarrik esan dit, eta anaiai ere, baina ez daki zergatik ez du nahi eta praktikako jendia sartu etxera, eta ez zaio bate gustatzen horrelakorik. Eta berak esaten du hori dela bere, aitxonak zeukan altxor bat, eta gaur egun beak mantentzen du errezeta sekretua. Ja, baina, Armentz, bizitzan dano prezio bat dako. Bueno, nik... Zenbat eskatzen duzu? Ez dakit, 3 milioi ordainduko nituzke. Ni salduko nuke, 3 milioi... 3 milioi pesta, peseta lengua. Ostra, orduan ez dakit. 3 milioi pesta zen badia, 18.000 euro. 18.000 euro ez, gehiago? Itzengo dugu, gero ja bukatzen degunean hau dena itzen dugu kanpoan. Baina, zu gutxi idatzita tokin baten, ez gero galtzen dan. Hemengo, ez? Kajoian sartuko daut eta behiratu. Ez du behiratuko sekula. Hauek kontatzen ari zarela, beraiek ere 3 pertsonak bakarrik dakite errezeta hau. Bai? Eta niri iruditzen zait daudala pizkat misterio bezala, ez da? Hori da saltzek, hori marketinga. Oso zaila da. Gozotegian, hainbeste produkzioa, badakizu zenbat egiten dituzten egunean 20.000. 20.000 egiten dituzte egunean, eta jende asko dagoenean, inkluso 40.000 ere egitera iristen dira. Hau da, industriaia moduko bat da. Beraz, nola jakin dezake 3 pertsona bakarrik, hainbesteko, Osa, 3 horiek beti lanian bai ero bai. Hori da. Eta kasualitatez 3 gaizotzen badia? Imaginatu. Orduan, produkzioa geldituen berkolitzake, ez da? Hori marketinga, marketinga. Hori zenbat, marka pilat egiten dute. Coca-Cola eta ala esaten dute, ez da? Beraien errezetak gero egiten dutela, kutxa batian sartu gorde eta 5 pertsona bakarrik dakitela eta toki batetikan bestera bidaiatzen dutenen hegazkinean bakoitzak bere errezeta boltsikoan gorretzen dituztela. Eta batera hegazkinen ez di jongo Eta hori da, eta ezin dute batera joan, eta ezin dutela elkartu, eta hor misterio asko dago, ez dakit ze puntura arte egia dan, ze puntura arte ez dan egia, baina, historia bintzat hortxe dago. Ematen die zerbait olan berezia. Guk hemen, oin, esan dako hemen daukadana, gorputza hartzen gure ingles krema esan dezagun, ez? Bai, ingles krema bat azkenean, hemen daukau azukrea, gorringoak eta esnea. Gero zaporea guk kanela eman digu, limoia baita ere, baina eman olko genioke bainillarekin edo nahi dugunarekin. Honek, gorputza hartu behar du, pixka, hasi da loditzen orduan. Zutatik kanpora, eta berezia nola luzatzen duten beraiek ostorea hemen molde hauetan. Iten dutena da, horrela danak iribildu, gero ataletan, lehengunean palmerak ingen ituen txorien. Edo karakolak edo forma berdina, ez da? Hemen hartzen da holan, gero atala bestigu neko, eta gutxi gora era, tamaina hontan, moztu, eta ni dauzkat olako flanera hauek bota erabilita botatzekoa, gero. Eta ero olako ontzi bat. Imar dana da, hartu, zapaldu pixka bat, gero, nun daukatura? Nuen ikusten nun. Hemen, atzamarra busti eta garrantzitsua. Zabaltzen jungo gara, gorantza, ez dute arrabolarenik, supasatzen dut gero mekanizatua izango dutela sisteman bat. Espero, bestela 20.000 egiteko horrela. 20.000 horrela egiten. Hemen saiatu behar da, aldan eta geruza finena. Gorantza igotzen jungo gara, eta gero, prest dauzkagunean batzuk, etorriko gazuana, eta izango da bakarrik betetzia, eta labera sartzi hauek, hori esan dakoa, 15 bat minutu azkenean barrenekoa inda honen. Baina garrantzitsua da, jutea erditik
gorantza igotzen, eta ostorea fin usten ze denbora gutxi egongo da labian, eta kozinatuta nahi duzenik, ez dut lehen lagunduko dizuten, goiten jungo gara, eta ointxe gatoz. Eta bueltatuko gara. Bueno, betegarria prest, gure tartaleta gero, eta, ostorearekin, eta hemen, bakizu honek budinak eta iten dinen da askotez, 3-4 den bakarri bete behar die. Ez. Goraino. Goraino beldur gabe, eta esan dakoa, labea, alba duzu zuen etxekoak 300 gradu hartzen baditu, hobe. 350 hartzen baditu, hobe. Nere etxekoak 250 hartzen ditu bakarrik, eta egon nintzen, bakizu, nola da, pirolizia da, ez da, oindik indergaiago ematen diona. Bai. Horrela egiteko egon nintzen, baina nintzen ausartu ze, uste dute atea ezin dela ireki, orduan pirolizia jartzen dut. 400 graduta jartzo garen zu, molde horiek ez dakit, aguantatuko du. Bai, ez da? Bueno, egia da. Nik dauket labe bat, baino pizza egiteko eta horrela erabiltzen dana, eta horiek, bai, 400 graduta iristen dira, baina justo sua daukate hor, justo barrualdean, ze, bueno, gasaren bitartez pizten da, eta nik usten dut flanera hauek, ez zuela hor barruan aguantatuko. Aluminiak? Bai. Ez du aguanteoko? Ez da, isua ikutzen bali badu edo hor gertu ibiltze bali badira behintzat, larri ibiliko ziren. Bueno, kontua da, hauek 15 minutu, eta 15 minutuan, Prest. Telebistago labea ze hona dan, artista gure labea. Bueno, hau aterako zan, azkenean, hauek etxetik egin dakarri ditugu, bakizu. Ezin gara, hemen, 15, bako zema kobratzen dute 8 hauek? 15 minutu hemen izaten baitugu itxeiken. Bueno, hauek izango ziren gure pasteltxoa gaina, bai, honek egiten dena da, hartu, oinarritik atara, eta hauek 15 minutu besterik ez diagon, nire etxean 250 gradutara, baina kontuatu bazate, barrukoa egin da egotea, hori da, bakarrik garrantzitsua dana. Eta beraiek, esaten dute, hemen holan beltza ero geratzen bada, hobe. Ze hango niriak ez du hartzen nahi beste, eta hu inda utziko banu, baina karamelu puntu ematen diola, eta juten bazaete, eta erosten bai juzuan, ikusiko ituzue batzut daudela beltzaranak. Ez que egia da, karo, temperatura hain altuan egin da, goiko geruza gehiago egiten da, barrukoa ez da hainbeste egiten, orduan, ez da gordina gelderatzen, baina bai gelditzen zaigu barrutikan kremosogo, eta horregatikan esaten da, hain temperatura altuan egosteko, ez da? Eta hauek oin sartu ditut, epeltzera bakarrik, labia, daukat, 200, ez da gizten batian zau, baina hauek lehenago sartu ditut, ze epela jatia gomendagarria dago, eta ostorea bada gauzagatu lan, epelian nik denda bertan probatu ditut, Lisboan normalean dastatzen dira, eta, bueno, lehen da bizi kriston kola itxoen behar da, ordu bateko kolak, eta gero ja bertara iristen zarenean, eskatzen dituzunean, epelak egoten dira, zen momentuan egiten dira. Eta nik daukaten oroitzapenik oberenetariko bat, dastatzerako garaian esan, wow, benetan goxua. Eta orain bota diozune azukre eta kanela hori, beraiek ere, han mai gainean daukate, eta horrekin paitzen da. Beraz, tope, txoka. Erreinaz eskua. Karo, labean, egon da, zeu ez majo. Bueno, oroitzapen eder hori gaur berriro, kolarik egin gabe, txorien izango zu, gure Beleneko pasteltxoak dastatzen. Armintz, bat osoa zuretzako, uste dizut bat jatia osoa. Asko gustatzen zaik kanela, eta... Bai? Zer? Oia itun lezu batik ekarriko ez da? Ez nik initut. Ikusi dute, prozedurana, zesan dana. Irrifarre? Bueno, eparkatu da? Oso goizua, benetan, oso goizua. Eta honekin lagunok, gure gaurko saioa bukatu da, astebukaera on-ona pasa, eta astelenean ez ahaztu, txorien hemen izango da, eta zuek hor bestaldean. Hurrengo astelen artean. Agur!